generoak kapitalen izan duen tokiari buruz hitz egitean, beren artean desberdinak diren bi mas onartu behar ditugu. Bai eta generoaren eta klase borrokarren gaineko bi ikuspegi desberdin ere. Hortaz, jarraian datorrena ere bi zatitan banatuko dut. Lehenbiziko zatian, kapitalaren lehengo liburukian emakumeek industrialanetan jarduteari buruz pasarteetan Marxek generoaren gainean esandakoak aztertuko ditut. Horrez gain, Marxek isildutakoak ere aztertuko ditut. Batez ere, etxeko lanen ingurukoak adierazgarriak baitira inondik ere aintzat hartzen badugu nola zituen berak egituratuak kezka guztiak eta pentsamenduan lan hori idatzi zuenean. Irakurleak bost testo aurkituko ditu liburu hontan. Zaharrena 1973koa da eta berriena 2017ko irailan idatzitakoa da. Testu guztiek asmo bakarra dute eta hain zuzen bada feminismoak eta marxismoak elkarrekin izandako nahasketak eta auker eta produzio politiko eta teorikoa. Gai garrantzitsu bat ere lantzen dute eta bada marxismoak dituen utxune genero ikuspunturen aldetik edo utxunean inguruan ere lan egitea. Testua ez da saiakera postmoderno bat, baizik eta diskurso klasikoagoa lantzen duena, baina gure ustez ezinbestekoa eta hori izan da argitaratzearen arrazoietako bat. Gure ustez ezinbestekoa da horrelako testuak berreskuratzea eta horrelako pentsamendua marxista nahaztea feminismoarekin, eraginkorragoak izateko gure momentua pentsatzen eta eraginkorragoak ere izateko lan politikoan.